Aurreko bideoan ardi eta txanpon galduaren parabolak aztertu genituen. Orain, galduen parabolen barneko hirugarrena aztertuko dugu, seme galduarena. Begira zer esaten duen. Gainera esan zien, gizon batek 2 seme zituen. Gazteenak esan zion aitari, aita, emadazu dagokidan senipartea. Eta aitak ondasunak banatu zizkien. Nik, aita naizela, nire semeetako batek hau eskatuko balira izugarrizko mina egingo lidake. Herentzia eskatu zion. Herentzia norbait hiltzean ematen den zerbait da. Beraz, hori eskatzean, aitari ulertzera ematen zion, ez zitzaiola aitaren bizitza inporta. Aber aita, zuk eman zure herentzia, hiltzen bazea nei 5 axola. Nik nahi detena zure dirua da. Konturatzen zea ze gaiztoa zen seme hau? Aita maitatu beharrean, aitaren ondasunak nahiago zituen. Baina zergatik aitak ez zion geldiarazi? Aitak altzion hau esan, ez da pentsatu ere, zuk geratu hemen lanean eta kitxo, ez dizut ezerrez emango. Baina badakizu zer, aitak jainkoaren antzera, ez du inor ezertara behartuko. Berak borondatezko zerbitzua nahi duelako. Adi, parabola ez baita bukatu. Handik egun gutxira, seme gazteenak zituen guztiak bildurik, urrutiko herrialde batera alde egin zuen. Eta han, galdukerian biziz, ondasun guztiak jan. Dena xautu zuenean, gosete ikaragarria gertatu zen inguru hartan, eta estu aurkitzen hasi zen. Orduan, herrialde hartako gizon batengana joan zen morroi. Eta hark bere saietara bidali zuen txerrizain. Semeak aitak eman zion diru guztia berehala galdu eta behartsu geratu zen. Ikaragarrizko gosete bat etorri eta beste erremediorik gabe txerrizain lain egiten hasi zen. Ez gea kontziente ze humilazio suposatzen duen judutar batentzat txerriak zaintzen lan egiteak. Konturatzen zea zein gaizki bukatu dezakegun aitarengandik aldendurik? Begira nola jarraitzen duen parabolak. Txerriek jaten zuten ezkurrez asetzeko gogoa ematen zion. Ez baitzion inork jaten ematen. Orduan, pentsatzen jarririk, bere baitan esan zuen. Zenbat langile gure aitarenean, nahi adina ogi eta gehiago dutela, eta ni hemen goseak hiltzen. Orain semea, gosez hiltzen, txerrien janaria desiatzen hasten da, eta gogoratzen du zein ondo zegoen bere aitaren etxean. Bere barnerako esaten du, zein ondo negoen aitaren etxean, ze janari goxua zegoenan. Hemen aldiz gosez akatzen nago, eta txerri zikinez inguraturik. Konturatu zen, aitaren etxean, baino hobeto ez dela inon egoten. Eta berdina gertatzen da jainkoarekin. Inoiz ez gara bera gabe hobeto egongo. Mundu hontako tokirik hoberena jainkoaren ondoan dago. Semeak egoera hori ez zuen gehiago jasaten eta begira zein erabaki hartu zuen. Jaiki eta aitaren etxera abiatu zen. Oraindik urruti zegoela ikusi zuen aitak eta errukitu egin zen. Eta lasterka joanik besarkatu eta musuka hasi zitzaion. Ziurrenik semea aita ikusi zuenean oso zikina eta txerri usainarekin zegoen. Baina aitak urrututik ikusirik ez zuen sinesten. Etxetik joan zitzaion semea, berriro berekin. Ez zuen aguantatzen eta korrika irten zen bera besarkatu eta musukatzera. Ez zitzaion inporta bere semea zein gaizki portatu zen. Azkenean berriro berekin zuelako. Aita onarentzat semea beti izango da seme. Ez du inporta zer egiten duen. Eta horrela da gure jainkoa, aita hau bezala. Askotan, imaginatzen dugu jainkoa, krudela eta maltzurra bezala, eta gaizki portatu den seme bat, harengana itzultzean hau esaten. Beitu, alde hemendik, ez zaitut ez da ikusi nahi, nire heriotza nahi zenuen, eta orain eman nizun diru guztia xautu dezula,
Berriro nigana zatoz? Alde nere begibistatik. Ez zara nere semea. Jaunak aldigu horrela erantzun harengana joaten garenean. Baina berak hainbeste desiatzen du guk harengana itzultzea ez duela hori egiten. Gainera begira parabolan zer gehiago egiten duen aitak. Semeak esan zion, aita, bekatu egin dut Jainkoaren eta zure kontra. Ez dut gehiago zure seme izenik merezi. Aitak ordea esan zion morroiei. Ekarri bizkor jantzirik onena eta jantziozue. Ipiniozue erantzuna eta jantzi oinetakoak. Ekarri zekor gizendua eta hil. Egin dezagun festa otordua. Zeren seme hau hilda bainuen eta piztu egin zait. Galdua nuen eta aurkitu egin dut. Eta festa hasi zuten. Aitak izugarrizko festa antolatzen du. Bere seme galdua itzuli dela ospatzeko. Jesusek parabola honen bitartez erakutsi nahi zigun, Jainkoak aita honen jokaera berdina duela, haren gandik urrun zegoen seme bat etortzen zaionean. Bere gaitzakeri guztiak ahaztu egiten ditu, zikina egon eta gaizki usaindu arren besarkatu eta muxukatu egiten du, eta izugarrizko festa antolatzen du, semea itzuli dela ospatzeko. Ez zaizu izugarria iruditzen parabola hau? Laburbilduz, bertatik ateratzen ditugun lekzioak zerrendatuko ditugu. Lehenengo, gutako edonor jaunarengana itzultzean berak sentitzen duen poza. Bigarrena, Jainkoarekin inon baino hobeto gaudela. Hirugarrena, jaunak izugarrizko maitasun amaigabea digula. Eta laugarrena eta azkena, Jainkoarengana joaten den edonor onartua izango dela. Hurrengo bideoan, aberatsa eta Lazaroren parabolak ezkutatzen dituen irakaspen izugarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, Jainkoak bedeinka zaitzala lagun.